Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 21 asteartea, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Patxiri izango dugu hemen platoan, BDZ Nafarroatik datorrena. Duela egun batzuk suetena iragarri zuten Gazan eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Imanol Paskualekin egongo gara, ELA sindikatutik datorrena. ELAk Confebaskekin eta Zenekin batera Hego Euskal Herrirako gutxieneko soldata propioa adosteko eskaera egin dute eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1780ko urtarrilaren 21ean, Frantziako Biltzar Nazionalak legearen aurrean herritar guztiak berdinak zirela aldarrikatu zuen, emakumeak kanpo utziz. Hurrengo urtean, Olympe de Geuxek horixe bera salatu eta emakumeen eskubideak aldarrikatu zituen, baina ez zizkioten osotasunean onartu. Urte batzuk geroago, 1924ko urtarrilaren 21ean, Lenin hil zen Sobietar Batasunaren fundatzailea eta lehen gobernaburua. 1917ko urriko iraultzako liderra eta teoriko marxista nagusietakoa izan zen. 53 urte zituen eta heriotzaren arrazoia kontrobersia iturri da. Urtarrilaren 27an egin zuten hiletan -30 graduko hotzari eta elurtei aurre eginez, milioika lagun atera ziren kalera Moskun. Egun berean baina 1950ean, George Orwell kazetari eta idazlea hil zen Londresen. Britainiaren kolonia zen garaian Indian jaioa, abereen etxaldea eta 1984 eleberriengatik da batez ere ezaguna. Funtzionari familia bateko semea zerbitzu militarrean zehar mugimendu antiimperialista sakona garatu zuen. 1936ko gerran parte hartu zuen Espainiako estatuan, Poumeko miliziano gisa, eta lepoan jasotako tiro batek ia hil zuen. Aebek eta Erresuma Batuak gerra hotzaren testu inguruko guda kulturalean erabili izan ditu bere lanak sobietarren aurka, idazleak 30ko hamarkadaz geroztik erakutsitako joera antisobietarrak baliatuta. Eta bukatzeko 1980ko urtarrilaren 21ean, Martuteneko espetxetik ihes egin zuten etako 3 presok. Bisitan joan zitzaizkien senideekin nahasi eta ate nagusitik atera ziren Izaskun Arrazola, Jesus Maria Salegi eta Mikel Matxirena. Pinu operazioan beste 4 presoren ihesa ere planifikatu zuten, baina hauei azken minutuetan okertu zitzaien plana eta ezin izan zuten atera. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean alde batetik Anastasini zirkua liburuaren aurkezpena egingo dute Arturo Kanpion euskaltegian. Anastasini zirkua ondu dute Miren Amuriza idazleak eta Malen Amenabar ilustratzaileak. 1936ko uztailean iritsi zen Anastasini zirkua Lodosara.
Jatorriz italiarrak ziren arren, Afrikako iparraldetik sartu ziren penintsulan gora, eta bertakoak ziren Zeutakoak konpainiarekin zihoazen laguntzaileetako asko. Emankizun bakarra eskaini zuten, zirkuko kide gehienak fusilatu zituzten eta beren material eta animalia guztiak geratu ziren bertan behera. Arratsaldeko 6etan Ika Arturo Kanpion euskaltegian aurkeztuko dute liburua eta 7:00 karrikirin. Beste alde batetik Kondestableren zibiboxean arratsaldeko 7:00 Jose Luis Erdoziaren Ai Haupenanik izeneko dokumentala egongo da ikusgai. Nafar Ateneoak antolatuta Iruñeko udaletxearekin lankidetzan. Ai Haupenanik filmaren helburua herritako hizkera berreskuratzea da. Etxarrikoa bereziki kasu honetan toka eta noka, emakumeen beraien artean nola egiten zuten, gizonak emakumeekin baita gizonak haien artean ere. Noka eta noka lokuptiboa. Ostegunean Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7:00 Mo behi euskaldun baten memoriak izeneko liburua izango dute aztergai. Hilabete bakoitzeko 4. ostegunean biltzen da irakurle taldea, aurretik irakurritako liburu bati buruz aritzeko. Juantxo Urdiroz idazleak koordinatzen du. Aurtengo saioa urtarrilaren 23an izango da. Eta Juan Suarezen Mo behi euskaldun baten memoriak liburuaz eztabaidatuko da. Larunbatean Izaki Gardenak eta Nasker taldeen kontzertua egongo da Totem aretoan. 2012an sortu zuen Jon Basagurenek Izaki Gardenak taldea. Ordutik 3 disko luze eta hainbat single plazaratu dituzte, rockaren eta poparen arteko soinuak landuz. Orain, 4 urteko geldialdi baten ondoren 2024an berriz martxan jarri da taldea. Orube izeneko diskoa argitaratuz. Totemen izango dira Nasker Atarrabiako taldearekin batera, arratsaldeko 8:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen argazki nagusian, Trumpek zinaren osteko hitzaldian azaldu ditu bere asmoak, Bidenek entzuten duenaren inguruan gogoeta egiten duela dirudien bitartean. Titularrean, Trumpek imigrazioari buruzko 10 dekretu sinatu ditu kargua hartu bezain laster. AEBetako 47. presidenteak hitzaldi errekzionario, nazionalista eta errebantxista eman du. Mexikoko muga itxi du edapen militarrekin. Esaten du legez 2 genero bakarrik egongo direla, gizona eta emakumea. Muga zergen ezarpena azpimarratzen du. Hori koloreko berrietan, alde batetik Nafarroak Niko eta Jaurrieta saritu ditu. Futbolaria eta korrikalaria gobernuak aukeratutako 2024ko kirolari onenak dira. Bestetik, Iruña beltzean krimenaren lilura sakontzen du Antonio Lozanok. Jarraian, Osasunak kopan egingo dio bisita errealari, ligan elkarren aurka jokatu eta egun batzuk geroago. Ondoren, Ker Farmak 6 txirrindulari Nafarreko plantilla aurkeztu du. Eskuineko berrietan, batetik hezkuntza departamentuak D eredua Oibarren ezarriko dela iragarri du. Bestetik, parlamentuak hilean 260.000 euroko dirulaguntza ematen die alderdiei. Jarraian, 27 enpresa alemanek Nafarroan 11.500 pertsonari ematen die enplegua. Ondoren, Noaingo aireportua 220.000 bidaiarira igo da iaz. Bukatzeko Osasun Kontseiluak 13.155 telefono arreta ematen ditu 2024an. Diario de Navarraren argazki nagusian, Donald Trumpek Estatu Batuetako 47. presidente karguaren zina egin du Kapitolioko birbilgunean, Melania emaztearekin eta seme alabekin batera. Erdian eta atzean Elon Musk izan da. Titularrean, Trump urrezko aroa AEBrentzat. Panama mehatxatu eta tropak bidaliko ditu Mexikoko mugara. Presidenteak karguaren zina egin du zahar berritzaile gisa eta gainbera amaituko dute. Teknologia handikiz inguratuta, Marterako bidaia bat jarri du jomugan. Beheko berrietan, alde batetik Busto familia, iConnect, Navarra Empresarial saria jaso du.
Bestetik Iruñeko planetarioko suteak jatorri elektrikoa izan zuen. Bukatzeko, Noainen duela astebete gertatutakoaren testigantza lehen pertsonan, zerbait lehertu da etxean. Goiko berrietan, batetik erreala Anoetan kopako aurkari berria. Gararen argazki nagusian Donald Trump karguaren zina egitera doa, senideek eta J.D. Vance presidenteordeak babestuta. Titularrean, Trump bere agenda atzerakoitik goratzen eta edatzen ari da. Oligarka teknologikoez eta internazional ultraeskuindarraz inguratutako ekitaldi batean, Trumpek deportazioak eta mugazergak iragarri ditu. Lurraldeak birbaitatu ditu eta eskuina eta ezbehar moduan mehatxu egin du. Beheko berrian, Hamas eta Israelen arteko akordioa, epeak, izenak eta baldintzak. Ezkerreko berrietan, Goikoan, Gorka Urbizuren hitzetan, aldaketek bertigoa ematen dute, baina hobetzeko aukerak dira. Behekoan, Iñaki Iriondoren analisia dugu, EH Bildu eta EAJ bi eredu bi kongresuetarako. Berriaren argazki nagusian, Donald Trump AEB-etako presidente karguaren zina egiten atzo Washingtonen. Deportazio masiboak eta lurraldea zabaltzea agindu ditu Trumpek kargua hartzean. Aurrez egindako zinak eta mehatxuak eraberritu ditu AEB-etako 47. presidenteak. Besteak beste, Mexikoko mugan larrialdi nazionala ezartzea, Panamako kanala berenganatzea, energia fosilen ekoizpena handitzea, politika inklusiboak amaitzea, baita Martera joatea ere. Goiko berrian, eguraldi goxoak lagundu ditu danbor hotsak San Sebastian egunean. Beheko berrietan, alde batetik, Itoiz taldeko musikari ohiak diren Juan Carlos Pérez eta Jose Garate Foixisen hitzetan, nekatuta bukatu genuen, haindurak jota, ez ginen despeditu, alde egin genuen eta listo. Beste alde batetik, PSEek eta EAJak EH Bildurekin adostu dituzte aurrekontua Gasteizko udalean. Jarraian, 1.000 milioidunen ondarea 2023an halako 3 handitu zeniaz. Gainera, 12 eguneko greba zikloa hasiko da bihar Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikastetxeetan. Azkenik, argazkia, Gaza hegoaldeko Rafah hiria atzo. Titularrean suntsipenak zailduta, baina hasi da gizalaguntza Gazara iristen. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Oibarko ikastetxe publikoak D eredua izango du. Hezkuntza departamentuak Oibarko ikastetxe publikoan D eredua ezarriko dutela iragarri du. Hilabeteetako protesten ondoren euskarazko lerroa ezartzea lortu dute. Eskuineko berrietan, Goikoan, Irati Igoaren hitzetan, ilusioz eta harro daramat osasunaren 10. zenbakia. Osasunaren lehen taldera igo berria da Irati Igoa, eta dagoeneko 10 zenbakidun elastikoa eman diote. Oso hazkunde azkarra izan du jokalari etxarriarrak, eta arekin hitz egiteko aukera izan dugu Kirol Herria saioan. Behekoan, planetarioko sutea ustekabeko eta jatorri elektrikokoa izan zen. Iragan asteartean piztutako sutean nahita piztutakoa izatea baztertu du foruzaingoaren ikerketak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Patxirekin gaude, BDZ eta Nafarroatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egun ongi. Bueno, BDZ-tik zatoz, ezta? Kontatu guzu pixkat zer den hau? BDZ da Palestinan sortutako mugimendu bat. Han 2005 egon zen koalizio handi bat, soziedade zibileko erakunde asko elkartu ziren, eskatzeko munduari zer behar zen haiei laguntzeko. Orduan, hor erabaki zuten sortzea mugimendu hori, BDZ. Boikota, desinbertsioak eta zigorrak Israeli. Eta orduan, sortu ziren, sare bat sortu zen, eta leku desberdinetan, eta hemen dago BDZ Euskal Herria eta BDZ Nafarroa. Eta Nafarroakoa noiz sortu zen? Nafarroakoa, ni oso berria naiz, ez dakite benetan historia, uste dut hasieratik nik uste dut.
Hemengo jendea elkartu zen, sartu zen sare horretan. Urte desente orduan. Urte desente, bai. Eta, bueno, duela egun gutxi, Gazako su-etenaren berri izan dugu. Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, goazen hitz egitera pixkat arazoa nondik datorren, nola sortu zen, pixkat horrela modu laburrean. Bai, badaude ideia oker batzuk, dana hasi zela urriaren 7an, 2023an, baina, bueno, benetan lehenago hasi zen noski. Baina, batzuk esaten dute hasi zela Bibliaren garaietan, hori ere ez da egia. Ez da egia ere arazo religioso bat dela. Bi ideia horiek ez dira onargarriak. Asuntoa hori hasi zen 19. mendean judutarren artean sortu zen ideologia bat, nazionalismoa. Orduan, erabaki zuten nazio bat izatea. Eta, bueno, hainbat faktore egon ziren bitartean, eta erabaki zuten Palestinan kokatzea estatu hori. Orduan, gure ustez, eta, bueno, historialari gehienen ustez, hori da proiektu kolonial bat. Europar proiektu kolonial bat hor. Eta hau gertatu zen Bigarren Mundu Gerra eta gero, ez? Barkatu? Hau gertatu zen Bigarren Mundu Gerra eta gero? Ez, hori hasi zen 19. mendearen erdian, erdialdean, gutxi gora bera, sortu zen ideia hori. Eta gero prozesua izan zen egon ziren pauso batzuk, eta gero ja sortu zen Israelgo estatua 1948an. Orduan, hor arte egon ziren pauso batzuk. Bai. Eta urte desente pasa dira, baina orain azken urte honetan, ezakit komunikabideetan presenteago egon da. Bai. Zergatik gertatu da? Bueno, batez ere, Al-Aqsa uholdea akzioa egon zelako urriaren 7an. Eta zer, baino hori lehenagotik dator noski. Gaza da gutxi gora bera, Baztan bezala. Baztan baino pixka bat txikiagoa. Eta hor bizi dira 2.300.000 pertsona. Gehienak dira errefuxiatuak. Hau da, haien etxetik botatakoak, eta hor daude bilduta, eta daude gainera blokeatuta. 2016tik edo lehenagotik daude erabat blokeatuta. Ezin da ezer sartu, ezin da ezer atera, eta noski egon dira hor prozesu honetan azken urte hauetan egon dira bombardak eta asko, eta bueno, noski, bertako jendea errestitu da, ez zaio egoera hori gustatzen, orduan daude horren aurka borrokatzen, eta hori izan zen sentimentu horren isla bat, blokeo horren kontrako ekintza bat izan zen. Eta orain, ze egoeratan aurkitzen gara? Bueno, badakizue Israelen erreakzioa oso bortitza izan dela. Ez da berria da aurreko egoeraren jarraipena, baina orain areagotu egin da. Ordura arteko ekintzak, Israelen ekintzak Gazaren kontra, izan ziren bortitzak, baino ez hain bortitzak orain bezalakoak. Deitzen zen, noizbehinka, deitzen zen belarra moztu. Pasatzen zutela hori, belarra mozteko bezala, noizbehinka, bombardaketa bat edo sarraski bat, jendea hor bere horretan mantentzeko. Baina orain goaia izan da beste eskala bat. Bueno, biztan daude, zenbat hildako, ze zuntxipena hori eraikinetan, da hori. Bai, sekulakoa izan da. Eta orain, su-eten hau zergatik gertatu da?
Sueten honek badauka faktore batzuk horren atzean, bai bertakoak, nazioartekoak, adibidez badauka Israelen badago barruko presioa handia, hori rehen horiek askatzeko, badago oso presioa handia. Gero bestalde batetik Trump sartu berria da eta ez du olako gauza bat berari protagonismoa kentzea. Nahi du hori pauso bat eman eta horregatik presionatu egin du hori suetena lortzeko. Bai. Eta gero noski erresistentziaren eragina, ze hor egon da hori borrokatzen eta Israel geldiarazten. Eta Palestinar herriarentzat zer suposatzen du sueten honek? Palestinar osoarentzat eta batez ere Gazako biztanlegoarentzat da izugarrizko lasaitasuna. Egun batetik bestera ez dute bombardaketarik eta gainera hasi da hori janaria sartzen, gasolina sartzen eta osasun baliabideak ere sartzen. Ordan, erabat desberdina da eta baita ere preso asko itzultzen. Orduan, haientzat da lasaitasuna handia. Gero desberdina da ze etorkizunean zer gertatuko den. Baina suetena iragarri zenetik, gero ere eraso latzak egon dira, ezta? Bai, jakin behar da, Israelek ez duela inoiz bete haien sinatutakoak. Eta beti dauka hori indarraren indarra beti dauka haien esku. Eta beti erabiltzen du. Eta badakigu, hasieratik esan dizudan bezala, Israelgo proiektua da proiektu kolonial bat eta indarrez inposatzen dena. Orduan, beti indarra, beti dago hor. Egunero, 76 urte hauetan, egon da, etxeak suntsitzen, jendea hiltzen, jendea presondegian sartzen, eta hori izan da betiko, eta orain ez da berria. Eta ez da amaituko. Osea, ez du ezerrez konfirmatzen edo ziurtatzen, sueten hau betikoa izango dena, ez? Da beste fase bat, fase lasaia. Orain oso importantea Palestinar herriarrentzat, baina Israelek ez du ezer aldatu bere asmoetan. Eta zergatik uste duzu egin dutela? Zein da haien izkutuko arrazoiak? Esan dizudan bezala, badago hori barruko presio hori. Israel barruan dago oso gaizki. Ze da, gero eta soldadu askok ez dute hori Gazara bueltatu nahi, zekaroan dago arrisko handia. Ez dute bueltatu nahi, ez dute ikusten zertara hogeiten ari diren hori, ikusten dute ez dutela lortu hori rehenak askatzea, ez dute lortu jamás menperatzea, hainbeste hilabete pasandoren, eta abioiekin, teknologia guztiarekin, armadarik modernetariko batekin, ez dute lortu ia gerrilla bat menperatzea. Orduan, badago sentimendu hori ez dutela ezer lortu, orduan nahi dute ere haiek lasaitasun bat. Ez daztu behar Israelgo sozietatea da gurea bezala. Jendea dago oso ongi bizitzen, bere teknologia guztiekin, bere bizitza lasaia, eta bapatean gerra batara joatea,
hori, oso desorosoa da. Jende asko atera da Israeletik, jende asko, eta, bueno, deserosotasun handi bat, eta hori da faktore handia. Gero, faktore internazionalak, Trumpen presioa, gero, ere, esan dezakegu propagandako gerra galdu dutela. Hau da, orain arte, mantentzen ziren biktimak bezala munduaren aurrean, baina orain hori aldatu da erabat. Orain dago Israelgo irudia dago lurretatik, leku guztietan. Gero eta gehiago daude mobilizazioak haien kontra, adibidez orain dago kasu bat Bartzelonan lokalizatu dute Israelgo soldadu bat, eta badago nazioarteko organizazio bat salatu egin du juzgaduetan soldadu hori. Badauka frogak, berak parte hartu duela hainbat gerra krimenetan. Orduan, ikusten dute ezin dela mugitu munduan zehar, eta guzti hori, nik uste dut behartu diela hori, suetena onartzea. Eta nolakoa izan da orain arteko nazioarteko erantzuna, eta nola izan beharko litzateke? Orain arteko nazioarteko erantzuna batez ere mendebaldetik izan da oso erabat Israelen aldekoa. Ez da ahaztu behar Israel dela mendebaldeko proiektu koloniala, orduan hori normala da. Nola izan beharko zen? Badaukagu eskuartean nazioarteko legedia. Legediak zer esaten du? Errefuxiatuak itzuli behar direla, apartheid bukatu behar dela, eta okupazioa bukatu behar dela. Orduan, 3 puntu horiek hori izan beharko litzateke, eta hortik bultzatu behar dugu guk soziedade zibiletik, presionatu behar diegu gure gobernuei hori betetzera. Baina nazioarteko legedia dago erabat hori Palestinarrekin. Eta azkenean, sueten hau behin betikoa izango balitz, baina, erreparazio bat beharrezkoa izango litzateke. Noski, orain egon den zuntzinpenarekin lehenengo pausua da, jendeari berriz ere osasuna ematea eta janaria ematea, eta hurrengo pausua, eraikin horiek gutxienez pixka bat txukundu jendeak. Eta moralki, noski, behar da, munduak behar dio erreparazio bat, bai. Noiz baite gertatuko. Eta, komentatu dugu nazioen erantzuna edo, baina herritarrena, zein izan da? Hor egon da, nik uste dut munduan zehar egon da uholde bat, Palestina aldeko uholde bat. Kontutan hartu behar da, gaude sare sozialen garaian, eta hor zuzenean ikusten dira gauza asko. Bai Palestinarren aldetik, bai Israeldarren artetik, eta jendeak ikusi egiten du, sarraskia zuzenean. Eta jendeak errezonatzen du. Orduan, ikusten dugu dagoela alde handia populazioa eta gobernuen artean. Adibidez, nazio arabiarretan populazioa dago erabat Israelekin. Baina gobernuek daude Israelekin. Baina hori gertatzen da ere Inglaterran, Europa osoan, Estatu Batuetan. Gure ustez, hor dago esperantza eta etorkizuna positiboa izango dela, ze populazioak dago Palestinekin. Beraz ez da dena intxarra izan, ez? Puntu honak ere baditu eta itxaropen puntu bat. Bai, noski egon dira, aurrera pauso handiak egon dira. Batez ere, Israelek galdu duela
biktimaren irudi hori. Orain ikusten dugu guztiok, ez dela biktima alderantziz, hori argi geratu da, eta ikusten da gauza askotan gero eta jende gehiago, hori, artisten mailan edo politikarien mailan, gero eta jende gehiago ikusten du nolakoa den Israel, benetan. Bai. Eta orain, gauden puntuan, nola uste duzu bukatuko dela kontua? Edo bukatzen bada? Ez da bukatuko, oraingoz ez da bukatuko. Baina, guk dakigu jarraitu behar dugula gure kalean egoten, eta, deitzen dugu populazioari kalean jarraitzeko. Matraka ematen gure gobernuei, gure erakundeei, posizio bat hartzeko, hori, zuzenbide, nazioarteko zuzenbidearen alde. Eta zer da zuek espero duzuena? Bai herritarren gandik, nazioen gandik eta egoera orokorretik, zer da espero duzuena? Badakigu egoera ez da oso positiboa, baina guk espero duguna da erreakzio handi bat egotea eta jarraitzea horretan. Mobilizatzen eta hori guk deitzen dugu jende guztiari ez usteko lan hori. Zeka orain arrisku handi bat da esaten badago suetena eta hazten dugu hori. Badaude beste gauza batzuk, ez hori hor jarraitzen du eta ez da ahaztu behar. Orduan deitzen dugu gure ekintza guztietara edo egiten diren ekintza guztietan parte hartzeko. Zere, gertatzen da orain bizitzen garen munduan edo berriak direla oso efimeroak, ez? Bai. Pasatzen da erabat gauza batetik bestera, zaude notizia baten erdian eta beste gauza bat sartzen da, orduan nik uste dut importantea dela gure ekintzak mantentzea. Eta batzutan ematen dute ez dutela ezertarako balio. Baina galdetzen badiezu Palestinako jendeari haiek ikusten dutenean, begira, Iruñan edo ez dakit non dagoen hori, baina begira, festa horretan eta gure banderak hor daude. Horrek ematen die haiei indarra handia eta ikusten dute ez daudela bakarrik. Orduan, holako ekintza txikiak oso importanteak dira haientzat. Eta alderantziz Israeli mina handia egiten die holako gauzak. Ze haiek mantendu nahi dute haien irudia biktimak direla, eta orduan horrelako gauzak mina handia egiten diete. Eta jarraitu behar dugu horrekin, noski. Eta berria atera zenetik, palestinarrekin kontaktuan egon zarete? Gure taldean, nik esan dudanez oso berria naiz, baina badaude gure artean dauden pertsona batzuk, aspalditik daudela mugimendu honetan, eta badute harreman handiak Gazako jendearekin, Palestinako jendearekin. Orduan haiek badakite, begira, hau askatu dute, bestea askatu dute. Orduan, haien bizitzen dute hori era pertsonalago batean. Eta noski beti da poza handia. Osea, haiek nabari izan dute suetenarena eta hartu dute postazunez. Hauek ja badakite, hau atera dute, bestea atera dute. Eta, guk ere ikusten dugu telebistan, ezta? Nola ateratzen diren, ze pozak eta ze... Baina batzutak igual komunikabideak... Claro, bai. Ez da berdina, zuk pertsona hori ezagutzen duzunean edo bere familikoei hori da. Patxi, ez dago galdera gehiagorik, ezakit zerbait komentatu... Mila esker zuen lanagatik, oso importantea da zuek ematen duzuen aukera hau, jendeari animatzeko, mobilizazioetan parte hartzeko.
Eta hori jendeari esatea, kalean ikusiko garela. Eskerrik asko. Zuri ere eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartxetxo bat ateratzeagatik, eta egoera hain ondo azaltzeagatik. Eta ea zer moduz bukatzen den kontua, espero dugu, ezakit, bukaera zoriontsu bat izatea. Ederki, bai, guk ere horra espero dugu. Eta hori bultzatu behar dugu. Ondo segi, agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, asteartea, Ipuer isurialdean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango dira nagusi, eta horregatik euria egiteko probabilitatea txikiagoa izango da, batez ere kostaldean. Hala ere, arratsaldetik aurrera tanta batzuk egin ditzake Kantauri isurialdean. Hegoaldean hodeitza ugariagoa eta trinkoagoa izango da eta euria egingo du, batez ere iluntzetik aurrera, izan ere fronte bat iritsiko da. Hego haizea ibiliko da, bolada oso gogorrekin haizeguneetan. Tenperatura maksimoak pixka bat igoko dira, batez ere Kantauri isurialdean. Asteazkenean oso hodeitsu egongo da, baina euria urria izango da, batez ere Kantauri isurialdean. Noizbehinka eta han-hemenka euri txikia egingo du, batez ere barnealdean. Arratsalde gauean haizeak mendebaldera egingo du eta orduan euritara joko du denean. Gainerako orduetan hegoaldeko haizea ibiliko da. Tenperatura 2 edo 3 gradu altuagoa izango da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Imanol Paskualekin gaude, ELA sindikatutik datorrena. Kaixo, Imanol, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. ELAk Confebankekin eta Zenekin Euskal Herrirako gutxieneko soldata adosteko eskaera erregistratu du, ezta? Bai, gaur iragarri dugun iniziatiba, aspaldiko partez, sindikatu ezberdinen iniziatiba bat da, hor ados jarri gara bai ELA sindikatua, LAB, SK, Steilas, Hiru eta Etxalde sindikatuak, eta gaur iragarri dugu jarriko ditugula martxan 2 ekimen ezberdin, helburu berdinarekin. Eta helburua da, Nafarroan izatea gure gutxieneko soldataren irizpide propioa izatea Nafarroan. Hori da gaur iragarri duguna eta hurrengo hilabeteetan martxan jarriko dugu 2 dinamiken helburu nagusia. Eta gero, Nafarroako parlamentuan eta Eusko Legebiltzarrean ere herri ekimen legegile bana aurkeztu duzue, ezta? Bai, hori da. Zein da gure abiapuntua, ez? Eta amankomunean 6 sindikatu hauek daukagun irakurketa. Guk uste dugu momentu honetan, guk uste dugu ez, gutxieneko soldata momentu honetan estatuan ezartzen da, eta gutxieneko soldata hori ez nahikoa da. Egia da, azkenengo urteetan gutxieneko soldataren kuantia igo dela, baina oraindik Nafarroan ez du ahalbidetzen kalitatezko bizitza duin bat izatea. Orduan guk uste dugu abiapuntu hori izan da, Madridetik inposatzen zaigun gutxieneko soldata ez nahikoa dela, egin nahi duguna da Nafarroan aukera edukitzea gutxieneko soldata propioa markatzea. Eta horretarako 2 ekimen jarri ditugu martxan. Batetik, herri ekimen legegile bat hasiko gara, egin dugu erregistroa Nafarroako parlamentuan eta martxoatik aurrera martxan jarriko dugu sinadura bilketa bat, eta lan zentroetara joango gara eta gizartera joango gara babesa jasotzeko eta Nafarroako langilek eta biztanleek bere sinadura emateko Nafarroako parlamentura iniziatiba honekin nahi duguna zuzendu herri ekimen legegile bat, hori batetik, eta bigarren iniziatiba hartuko eguna esango da akordio interprofesionalerako deia egingo diegu, eta dei hori luzatuko diegu Nafarroako UGT eta komisionesi, eta baita ere Nafarroako patronalari. Eta herri ekimen hau zertan datza, zertarako balio izango du eta nola sortzen da? Bai,
Hor, bai herri ekimen legegilea eta baita ere akordio interprofesionalaren iniziatiba, guk uste dugu egiten duguna da auzitan jarri edo erdigunean jarri Nafarroan momentu honetan daukagun egoera bi ikuspuntu desberdinetatik. Batetik da, ze gertatzen ari da Nafarroaren aberastasunaren banaketarekin, eta bestetik ere Nafarroaren autogobernuari begira aurrera pasu bat izango litzateke lortzen baldin badugu gutxieneko soldata Nafarroan ezartzea. Zehazki herri ekimen legegilearekin lortu nahi duguna da Nafarroako parlamentuak onartzea lege bat eta lege horrekin joatea Madrilgo Kongresura eta eskatzea eskuduntza hori Nafarroako parlamentuak izan ditzan. Hori Espainiako konstituzioak aurreikusten duen aukera bat da, eta proposamena da hori, zuzenduko gara Nafarroako parlamentura, lege propio bat onartzeko gai honekin eta lege horrekin Madrila joatea eta hor ahalbidetzea Nafarroan erabakitzeko eskubidea hemen kokatzea eta aukera izatea Nafarroan gutxieneko soldata propio bat finkatzea. Eta zergatik ikusten duzuen Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan soldata propioa arautzeko beharra? Bai, azken finean, argi daukaguna da Nafarroaren eta Euskal Autonomia Erkidegoaren ekonomia ez dauka zerikusirik estatuaren ekonomiarekin, ez? Eta horrek egiten duena da gutxieneko soldata hemengo Euskal Herriko biztanleentzat eta langileentzat ez nahiko esatea, baita ere estatuarena, baina guk nahi duguna da Nafarroa eskubide hori edukitzea. Eta lehen komentatzen duen bezala, hemen eztabaidagai jartzen dugun gaia aberastasunaren banaketa da, ez? Nafarroan daukagu aberastasunaren banaketarekin arazo bat. Aztertzen baldin baditugu adibidez 2023ko datu ekonomikoak oso ondo adierazten dute hau. 2023 urtean Nafarroako barne produktu gordina igo zen iaia 2 puntu, 1,9 puntu igo zen barne produktu gordina, eta denbora horretan 2023 urtean Nafarroan pobrezia arriskuan dagoen biztanlearen kopurua pasatu da 86.000-tik 114.000-era. Hau da, Nafarroako ekonomia hazten zen bitartean, Nafarroako behar sozialak biderkatzen ziren. Eta hori, aberastasunaren banaketa modu injustuan egiten dela adierazten du, ez? Horregatik uste dugu gutxieneko soldataren proposamenarekin eta iniziatiba honekin aberastasunaren banaketari buruz ere eztabaidatzen dugula. Are gehiago, gutxieneko soldata lortzen baldin badugu Nafarroan eskuduntza izatea eta lortzen baldin badugu kuantia hori igotzea, lortuko genuke behar gehien dutenen pertsonen batez ere horiek bizi kalitatea irabaztea, ez? Azken finean, gutxieneko soldata aplikatzen zaien pertsonein, batez ere dira emakumeak, dira gazteak, dira etorkinak, pertsona razializatuak, eta horien mesedetarako ere egiten dugun eskaera da. Eta eguneroko bizitzan zertan nabari dezakegu igoera hau edo aldaketa hau? Bai, hor gure kalkulen arabera Euskal Herrian lortuko bagenu gutxieneko soldata honen igoera 3.000 pertsonatik gora modu zuzen batean ikusiko lukete bere bizi baldintzak hobetuta, ez? Sektore prekarionak, lehen aipatzen nuen bezala. Eta gero baita ere, gutxieneko soldataren igoera lortzen denean, argi dagoena da, soldataren zoru hori lortzen baldin badugu egotzea, hortik gora daude langileek ere lortzen dutela bere soldataren ere igoera horrekin bat egotea. Ez hori da pixka bat buruka eta batez ere kokatu behar dugu aldarrikapen hau behar sozial gehiago dauketen pertsonei eta gure zorritzarako Nafarroan gero eta pertsona gehiago daude behar sozial horiek asetuak ez dauzkanten pertsonak. Eta uste duzu enpresa ordezkariekin akordio batera iritsiko zaretela? Hor, bigarren dinamikaren aipatu dudan bezala guk egiten dugu batetik herri ekimen legegile bat eta horrek ahalbidetzen du alderdi politikoei zuzenean interpelazioa bideratzea. Guk egingo duguna da, herri ekimen lege honen bitartez, alderdi politikoek izango dute beraien esku Nafarroan konpetentzia hori izatea. Hortaz, interpelazio zuzena izango da Nafarroako parlamentuan ordezkaritza daukaten alderdi politikoi. Eta bestetik, akordio interpersonalean egingo dugu deialdia UGT komisioz eta patronalari. Badakigu zein den patronaren
helburua eta zein izan daitekeen bere kokapena eta uste dugu ez dela bat etorriko proposaren honekin, baina bai egiten diogu eskaera zuzena UGT eta komisionese gure aldarrikapenera gehitzea. Azken finean, sindikatu baten bere biziko, bere endabiziko eginkizuna izan behar da, langileen bizi baldintzak eta lan baldintzak hobetzea, eta ukaezina da, gainean zein sindikatua jartzen dugun planteamendu honekin aurrera aterako balitz, langileen bizi baldintzak hobetuko litzateke, hortaz, eskaera zuzena UGT eta komisionesi guk gaur iragarri dugun ibilbide honetara honekin bat egitea. Eta ekimena aurkeztu baino lehen, Nafarroan eta EAen, parlamentuan eta legebiltzarrean dituzten ordezkari politikoekin, ekimenaren helburuak landu dituzue? Bai, hori hurrengo hilabeteetan egingo dugu, guk orain egin dugun esan da. Aurreko astean sartu genuen Nafarroako parlamentuan, erregistratu genuen herri ekimen legegilearen martxa jartzeko lehendabiziko idatzia, orain gaude esperoan Nafarroako parlamentuak erantzun behar digu ea ontzat ematen duten, aintzat hartzen duten gure eskaera, eta hori horrela egiten badute, gure horrengo pausoa izango litzateke alderdi politikoekin biltzea, alderdi politikoi azaltzea zein den gure aldarrikapena eta eskatzea bat egitea. Eta herri ekimen legearen bitartez lantzeko apostu hau ahalbidetzen duena da sozializazio kanpaina potente bat aurrera eramatea. Hau da, herri ekimen lege bat aurrera ateratzeko Nafarroan behar dira 5.000 sinaduratik gora, eta ordan hurrengo hilabeteetan 6 sindikatuok egingo duguna izango da sinadura bilketa hori, eta sinadura bilketa egiteak, hori baren komentatzen duen bezala, ematen digu aukera hainbat eta hainbat langileekin egoteko eta azaltzeko azkenean zergatik egiten dugun proposamen hau, eta langile prekarioenak batez ere bere mesedetarako egiten dugun planteamendu hau. Eta zein aurre ikusten duzue izango dela talde politikoen jarrera? Ez dakigu, zer egingo duten alderdi politikoek. Badago argudio espainolista bat, askotan guri aurpegiratzen digute sindikatu nazionalista izatea, baina badago argudio espainolista bat esan dezakena ez dela justua gutxieneko soldata ezberdinak egotea toki batean edo bestean, guk horrekin ez gatoz bat. Guk nahi duguna da orokorrean langileen baldintzak hobetzea eta hori posibleenean Nafarroako errealitateari eta Euskal Herriko errealitateari egokitu behar zaio, eta azkenean argudio horren atzean dagoena da, bai, guztiok berdin estatuko langile guztiok berdin egotea, baina okerrago egotea. Bai, hori da azkenean argudio horren gai nagusia da, langileek berdin egotea, baina egoera kaskarretan egotea. Eta guk hori ekidin nahi dugu, eta gutxieneko soldata Nafarroako errealitatean egokitzea ezinbestekoa dela uste. Osea, bizi baldintzak ez dira estatu osoan berdin. Ez, eta gero guk askotan entzuten dugu Nafarroako parlamentuan daude alderdi politikoei autogobernuaren defentsan, ez? Eta askotan egiten dituzten adierazpenak, behin eta berriz marratzen dute Nafarroako autogobernuaren baitan aurrera pausoak eman behar direla. Hori askotan entzuten diegu, eta hau da, hori egiteko ireki behar dugun aukera erreal bat. Nafarroako parlamentuak eskuduntza izatea, gutxieneko soldata hemen ezartzea. Eta logikak esaten duena da, argudio hori autogobernuaren alde daudela esate duten alderdi politikoak bat egin beharko lukete gure aldarrikapenekin. Batetik, autogobernuaren eta ariketa soberanista bat delako, eta bestetik ere bizi baldintzak hobetzeko aukera erreal baten aurrean gaudelako. Eta zein da oraingo gutxieneko soldata eta zein da zuek aldarrikatzen duzuena? Bai, gaur egun estatuan gutxieneko soldata dago 1.134 eurotan. Hori da gutxieneko soldata. Hor badago Europar Batasunean dagoen eskubide sozialen kartak ematen duen irizpidea da gutxieneko soldata izan behar dela toki baten, herrialde baten soldataren
bataz bestekoaren 60%. Hori da, Europar Batasuneko eskubide sozialen kartak esaten duena. Hori Nafarroara ekarrita, hori izango zen, 1.400 euroko gutxieneko soldata bat egon barriko litzatekeela Nafarroan indarrean, 1.400 euro. Eta gaur egun estatuak inposatzen gaitu gutxieneko soldata 1.154 eurokoa da. Hortaz hor dago aldea, eta horregatik esaten duguna da, azken finean, gutxieneko soldata egokitu behar da herrialde baten errealitatera. Eta Nafarroako errealitatea, irizpide hartuko bagenu Europarko karta sozial, eskubide sozialen kartak esaten duena, 1.400 euroko izan barko litzateke, eta hor dago aldea. Eta Nafarroako eta Euskal Autonomia Erkidegoko egoera berdina da? Osea, gutxieneko soldata berdina izan behar da? Bai, guk egiten dugun aldarrikapena bi herrialderako aldarrikapena da, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan. Eta guk uste dugu hemen, horregatik guk kokatzen dugunean hasierako eztabaida esaten duguna dagoa, ariketa soberanista bat dela. Eta azkenan ere, herria eta nazio eraikuntzari begira egiten dugun proposamena da, ez da kasualitatea, hau, ELALA, PSK, Steilas, hiru eta etxaide martxan jarri duguna, uste dugulako ere, ariketa soberanista bat bezala planteatzen dugula, eta azkenean negoziatzeko eta hemen erabakitzeko eskubidea Euskal Herriak hartzen dugun heinean, langileen bizi baldintzak eta lan baldintzak hobetzen ditugu. Eta orain, ze puntutan aurkitzen gara eta zein dira geratzen diren pausoak? Geratzen diren pausoak hor, azaldu dudan bezala, bi dinamika, bateragarriak diren bi dinamika baten arrean gaude, batetik dago herri ekimen legegilea, herri ekimen legegilean sartu dugu ja, registratu dugu hasierako idatzia, eta orain gaude parlamentuaren erantzunaren zain, hori batetik. Eta bestetik, akordio interpersonalaren bueltan egin duguna izan da, bilera batetara deitu diegu UGT komisioz eta patronari, otsailaren 11an egingo den bilera batetara deitu diegu. Orduan orain, hurrengo pausua da, akordio interpersonalaren iniziatiba horretan, hurrengo pausua izango da, otsailaren 11an egingo den bilera hori. Eta nola aurre ikusten dituzue hurrengo hilabeteak, ze uste duzu gertatuko dela? Guk hor, zer da egin nahi duguna, ez? Guk helburu argi daukagu, Nafarroak gutxieneko soldata ezartzeko eskubidea eta eskuduntza izatea, eta martxan jarri ditugu bi dinamika honekin nahi duguna da, batetik, alderdi politikoei eskaini behar diogu autogobernuari begira ariketa hori, eta bestetik UGT komisioz eta patronalari bideratzen digu, eta hirugarrenik ere gure gonbitea da Nafarroako langileentzat eta Euskal Autonomia Erkidegoko langileentzat ilusio puntu bat sortzea, orain dela denbora luze ez dugula horrelako ariketa mankomuna egiten sindikatu abertzalean artean, eta nahi duguna da ilusio puntu hori ere sortzea, eta hurrengo hilabeteetan ere izango dituzte guk aurrera egingo ditugun ekimenekin bat egiteko aukera. Bai sinaura bilketan eta baita ere aurrera eramango ditugun mobilizazioetan. Hori oraindik hurrengo hilabeteetan zehaztuko dugu, baina bai egingo ditugu mobilizazioak eta baita ere sinaura bilketa ere mobilizazio bezala kokatzen dugu. Azkenean sinaura biltzearen lana hori exigitzen duela eta ahalbidetzen duela banan-bana langileekin egoteko aukera hori, eta ez da edozein aukera azaltzea langileei zergatik horrelako iniziatiba bat behar sozial gehien daukenen mesedetara bideratzen dela. Eta momentuz, langileen aldetik erantzunik jaso duzue? Azkenean, onuradunak izango direnak dira, ez? Hor, komentatu dugun bezala pixka bat gure ibilbidean hito ezberdinak daude, lehendabizikoa zen gaurko adostutako akordioaren berri ematea, martxan jartzea bi iniziatibak, eta orain hurrengo hilabeteetan sinaura bilketari esker eta martxan jarriko ditugu mobilizazio esker, hor testatuko dugu pixka bat ere zein den langileon nola harrera, ez? Baina, gu ziur gaude horrelako ekimenak non eskaera zuzena da Nafarroako erabakitzeko eskubidea defendatzea eta baita ere jakinda horrek suposatuko lukela langile osoaren bereziki okerren dauden
toki batean edo egoera hobeto batean edukitzea, guk uste dugu oihartzun zabala eta oihartzun potenten izango duen aldarrikapena da gaur iragarri duguna. Bueno, Imanol, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Ez insistitzea, ez? Guk uste dugu oso proposamen borobil baten aurrean gaude, balioa ematen digu baitare sindikatu ezberdinen adosteko izan dugun gaitasun hori, eta hurrengo hilabeteetan eta hurrengo asteetan martxan jarriko ditugun ekimenetara bat egitea da guk Nafarroako biztanleriari eskatzen diguna. Bueno, Imanol, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta gurekin konektatzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik eta ea zer moduz joaten diren ekimenak. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik eta hurrengora arte. Bueno, agur, ondo segi. Agur, bai, berdin. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.